Zorionak, nesken promesan mailan Euskadiko txapelduna geratu zarete, zu patroia izanik nola mantzen dituen aginduak? Ikusten dituen beste katzetik handa, kristiniztan. Aurkariak gogorrak izan altzire. Bai, bastante. Gu bentsat decepzionata gaude, baina ikusten dituen regatan aurretik beti azitez da eta asko zure. Zeintzu ziren aurkariak? Ibaikako eta San Pedro eta Orion. Nio gehiena Ibaika. Horretarako, deixente entrenatuko zenuten, zer moduz joan da orain arteko demoraldia edo? Oso gorra izan da negua, baina ikusita ia ziona pena merezio asko baina. Guztia lortzeko entrenamentu gogorrak izango ziren, ze entrenamentu mota egiten dituzue? Seriek taula eta hasieran 20 minutu burutzeko, gehotziago batzuk eta salida batzuk. Eta hurrengo txapelketa edo, ja prestaturik balduzu edo? Oain dauzkau bi aste entrenatzeko Espainiakotako eta bertzea eta Nola ikusten duzu Espainikoa? Zaila, baina saiatuko beha. Zorionak zuei ere, zuek ere Euskadiko txapelketan garai izan zarete, azale guzu pixka bat, nola agindu zenuen lasterketan? Neukan pingania eta erresago egite hitz-egitea eta aginduak ematea arraunlariei eta hola jun ginen eta ondo aguantatu genuen. Holakotan gogorra izan behar da, ez? Bai, bastante. Aurkariei begira, zer moduzko aurkariak tokatu ziren gogorrak? Bai, bastante gorra, San Juan denagotik Gipuzkoako txapelketatik bagenek egun nola izango zen, baina Bizkaiako etorri zianen, erreferentzik eta ez ere ez genukan da, bastante gorra izan zen horien aurka egitea. Orain arteko denboraldiari begira, zer moduz joan da guztia? Oso ondo, oso denbora honak egin ditu eta hola zeitza espiro dugu. Orain zertu dute, Espainiako begira? Bai, horre ongea interneten sartuta denborak ikusten da, hor lehiatzeko ote gauden da, zer egiteko kapaztean, Nola ikusi duzu gauza, denbora onak dira? Bai, gurekin referentzia hartuta bastante ona dira, hor Galizien eta arrauna gogorrago izaten da, eta normalen hemengo baino denbora gogok izatea, baina ez dauka zer ikusirik, eta hango denborak denak txikitza jutegan. Orain Espainiakoi begira, entrenamentuak aldatu egiten dire edo berdin jarraitzen duzue? Bai, egunero entrenatzen du eta aldeuna egite dugu. Eta zuen entrenamentuan zer eriketa mota sartzen dituzue? Gehien bat, berotuta gero egite dugu serie batzuk, motxako luzek, eta gehien bat da arraunketa hartzeko, eta gero fondoa bailantzeko, eta salidak eta ziagoak edai.